Bonjour. Mil esker hori zaiteagatik. Mil esker jaunetan dere autetxei, hori zaiteagatik eta parte hartzeagatik. Beraz, gaia orain autetxien eta eragile politikoen begira da. Dola azken 10 urteetan gertatu denari buruz, eta beraz aurkezten dizkizuet zuen eskerren Vincent Bru, Pirinio Atlantikoetako 6. hautez barrituko diputatua, nahi baita gutxi gora bela kostaldeko hegoaldea, eta Republikan Marx talde parlamentarioaren kide da, eta Modemeko kide ere bai. Haren ondoan Alain Giard, hiriburuko auzapeza, eta Euskal Elkargoko kontseilari delegatua, eta Euskal Herria Baiko kidea. Alice Leizegezahar, zu zinen, Akitania Berriko eskualdeko kontseilari ohia zara beraz, edo ala zinen, azken hauteskundeak arte, eta Europe Ekologile Ver alderdiko kidea zara. Gero Jean-Jacques Lasser, Departamentuko kontseiluko presidentea, Pirinio Atlantikoetakoa, eta Modem alderdiko kidea. Jean-René Etxigaray, Euskal Elkargoko lehendakaria eta Baionako auzapeza, UDI alderdiko kidea, eta azkenik Max Brisson, Pirinio Atlantikoetako senataria, eta Les Républicains alderdiko kidea. Eta gaur, azken mementuan, hemen ahera egin diogu Frederik Espainiak ere, senataria ere bai alderdi sozialisteko kide. Eta beraz, mintzaldia bi urratxetan eginen da. Lehenik, hasiko gira bakoitzak bere begirada aurkeztuko digu, bukatu berri diren 10 urtei buruz, eta gero sekiago begiratuko dugu zer gelditzen den egiteke. Eta beraz Alice Leizegezahar, zure buruz itzuliko naiz, eta lehen urratx batean erraiten alduzun zer atxikitzen duzun gogoan, azken 10 urteetan iragandenari buruz, egun denei, lehen maila batean jan nahi nuke, lehen urratx batean, gogoan atxiki nahi nuke, izan den esperantza hatz handi hori, aieteko konferentziak ekarri zigun esperantzazko bultzada hori edo aize hori. Hainbeste gora beraren ondoan entxegu, porrot egin zuten entxeguen ondoan eta ondotik eta lehen aldia zen guk posibilitatea genuela engaiatzeko alde batetik, prozesu hortan, eta hortan eragile izaiteko ere bai. Uste dut hori izan dela benetan esperantza momentu handia, azkarra. Eta genekien bidea ez zela lasaia izanen eta luzea izanen zela. Eta gure partea hartu dugu lan hortan, urraska, Veroni Dudoetek erranduen bezala, horrentxe. Azpimarratu nahi nuke ere bai, ze anistasuna dagoen goizuntako mai inguruan. Benetan, ongi erakusten baitu azken 10 urteetako anistasuna. Nun ikasi baitugu elgarri konfiantza egiten, nun ikasi baitugu elgarrekin lan egiten, eta helburu komuna ukaiten, eta ez da berezkoa, eskuinekoak girelaik, zentrokoak, ezkerrekoak, abertzaleak girelaik, eta denek sede bera ukaitea beraz, eta elkarrekin haritzea, elkarradostea eta elkarrekin lan egitea. Eta kontsentsu hori sortu dugu, azken 10 urte horietan zehar eta segitzen dugu gaur egun eraikitzen. Aurrerapenak biztan dena izan dira
benetan oso postekoa da, ikusi baitugu preso batzuk urbildu direla, beren familietatik urbildu dituztela presoak, zenta bi pena edo kondena bikoitzuri ezin zen onartu, bai presondegiratzea eta familien zigortzea ere bai ezin zen onartu, beraz hori aurrerapen nagusi bat da, baina aldiz biztan dena bizkitartean badira ere aintzinatu ez diren gauza batzuk, guk nahiko genuken bezala aintzinatu ez direnak, gaur egun oraindik baditugula adibidez dola 30 urte baino gehiagotik preso dauden batzuk, aspaldidanik askatzen altzituztenak eta daudenak preso hori soporta ezina zaigu. Mil esker. Ez dut egan, baina denek ulertu zuten, alba limada bostu minutu baino gehiago zez mintzatu, zuk respetatu duzu, eskertzen dizut. Orain, molde protokoloan parlamentarioei itzuliko natzaie, Vincent Bru, beraz, bai, mil esker, lehenik erraiteko enenguela ni aieten Donostian, dola 10 urte, ni hauzapez nintzen alkate, Euskal Herri barneko aldeko herri bateko alkate nintzen, baina deputatua izan orduko, oso serioski hartu dut gai hori. Pisua eta garantzitsua baita eta preso batzuen bisitatzera joan naiz. Jean Saint-Martin-d'Oret, Lannemezan, Mont-de-Marsan, Juan, presondegietara joan naiz eta Max Brissonekin Parise aldera ere joan gira, presoekin elkartzera edo egin ikustera. Eta ez bakarrik presoak, baina aldi oro, zera presondegietako zuzendariak ere ikusi ditut eta ekin elkartu naiz eta baita zaindariak ere. Eiekin topatu naiz. Beraz, eta gero talde batzorde eragile txipi hortan engaiatu gira, nun sedea baitzen erregularki Frantziako barne ministeriako ordezkariarekin elkarrizketatzea, erregularki. Zer atxikitzen dudan hortaz? Lehenik haute txien mobilizazio azkar bat, alde guzietakoak izanik ere, bada hor kontsentsu azkar bat, horri buruz, eta postekoa da, Euskararen inguruan bezala postekoa, eta baita Euskal Herriko gizarte zibilaren mobilizazio indartsua ere azpimarratu nahi dut, eta pentsatzen dut gaur eta bihar, atzo baino gehiago oraindik, zera beharrezkoa dela mobilizazio hori. Presioaren bidez, elkarten presioa, herritarrek eragin presioa, hori esker ditugu gauzak mugiaraziko, aintzinaziko, bake prozesu horretan biztan dena, ez dola haute txien zera arduradurik kentzen, ez diela kentzen, baina denek ekin behar dugu orduan bukatzeko, aurrerapen handiak atxikitzen ditut buruan, ala nola presioan urbiltzea, gizonak bereziki, baita ere preso bereziki zainduen estatutuak kentzea, salbu hiruzpalauren kasuan, beraz aurrerapen oso handiak gaur egungo lehendakariaren kargualdian. Baina erran behar dut, gehiengoaren partaide gisa, kide gisa, alare zerbait bukatu ez delako sentimenoa bai dudala. Zeta urgunago joan iten albai ginen, bereziki bi punturen inguruan, batetik kondena perpetua duten bi presoren inguruan, 70 urte baino gehiago dituzte, eta badu 30 urte baino gehiago preso daudela. Ez dut ulertzen Asamblea Nazionalean hitz egiten aldutela kondenen zentzuaz, kondena horiek ez dutelarik gehiago zentzurik bi presoien kasuan, bake prozesuarekin bat egin baitute. Eta ez dut ere ulertzen Parke Nazional Antiterroristaren jarrera oso itxia, ez baitu onartzen ikustea ze bilakaera izan den Euskal Herrian eta segitzen baitu beti argumentu berekin olako kondena errefusatzeko askatzeak eta errefusatzeko. Beraz segitu behar dugu aintzinatzen, biztan dena, eta bai, badu azken 10 urteotan urratsa handiak egin dira, Frantzian, gaur egun Espainian gehiago egiten dituzte, paradoxikoa bali bada ere,
Eta pentsatzen dut heldu diren urteetan eta batez ere heldu diren hilabeteetan segitu behar du presio hori eragiten denek elkarrekin lortzeko bakebide hori sendotzen. Mil esker, Vincent Bru, Max Brisson, nahi duzu lekuko hartu, egunon denei. Hor, leho horretan, hor publikoaren, ni zuen eskuinean naiz, kasualitatea ote da, eta egia da, batzuetan ukandutala pisu hori bizkar gainean, kontsentsu politikoan, hor, bakarrik sigurtatu behar nuela. Serioskiago aieten nengoen, Nengoen nire iraganarekin, sentimentu bat, nuen zuetarik anitzek egin duten bidea egin, sentimendu haukan nuen ala zerbait gertatzen ari dela, zela hor momentu historiko bat, momentu haustura momentu bat, hori alde bat idekitzen zela giro bat bazegoen, eta historia egiten ginuen, eta historia egiten da, preseski horako mementu ez egiten da. Gauza batzuk egiten dituztenak baino handiagoak direlaik. Eta geroztik biztan dena izan dira mantxotasunak, kuraia galtzeko momentu batzuk, sentimendu batzuk, aipatu dituzunak, nun iduritzen zizagun dena deusetzela aintzinatuko, zera isiltasun erabatekoa baitzen, eta hori guzia historiaren pultsuan emaiten maita, bada, 10 urte gutxi da, eta izan dira ere bai azelerazio momentu azkarrak eta gustatzen zait pentsatzea, naiz eta berba handi ustea dela, kontsentsu hori edo elkarren ezagutzea, ideia behar bada karikaturez bestelakoak ginela eta bakoitzaren irudipenetatik urrun geundela. Eta azkenean izan dira ikaragarriko azelerazio momentuak eta nik gogoan atxikitzen ditut nire ibilbide publiko eta politikoan momentu oso indartsua gertatu den lusoko maskaradaren ondotik gertatu zenaz Xabi Lajal ondotik biharamunean eta etzi biharamunean bizi izan ditugunak, absurdotasun memento horren ondotik bizi izan duguna. Eta kontsentsu hori sortzen jakin dugun kontsentsu horrek, ez du ekiditen gure artean borroka politikoak edo ukanen ditugula, baina hori esker beraz alako azelerazio momentuak ezagutu ditugu, armagabetzea, Jean-René Etxegaray, zure hirian gertatu dena, 2017ko apirilean, horako momentu bereziak, nun politika eta politikariak eta gizarte zibilek gure desbantasunak gainditu dituguna intzinatzeko. Beraz izan dira azelerazio momentuak, momentu loriosak, eta gero pentsatzen dut bigarren momentu batean perspektibak aipatuko ditugula, baina nahi dut kontsentsu hori ez dela behin betikoa, behar dela hartatu, behar dela elikatu, eta elkarren errespetetua beharrezkoa du, eta beharrezkoa du ere erantzun politikoak ekarriak izan ditezen, tentsio gaiak beti berritzen baitira, biztan dena bada presoen gaia, eta ni humanista naiz Vincent bezala, eta ezin dut asmatu ere, 32 urtez egon daitekela preso, eta eri gaixorik, zaharturik egon eta beti preso. Eta hori printzipio humanistek naute horren pentsadatera maiten gai politiko ez, baino aratago, beraz kontsentsu hori beharrezkoa dugu, bihar erantzunak ekartzeko, Euskal Herriko gaiari buruzko erantzunak ekartzeko, eta sinpleki eranen dut kontsentsu hori elikatzen da, lantzen da, eta sendotzen da. Eta 10 urte horiek zerbaitetarako balio izan dute, balioko dute berriz gasolina emateko masinan. Mil esker, Jean-René Etxegaray zure hirian, erran dezagun Baionan,
hobeki jan. Eta Euskal Herri osoan gauza asko iragaiten dira, gaur egun oraindik, eta azkenean zure oroitzapenak zein dira gertakari nagusiak zuetako. Bon, ni aldarkiapen guzietan bezala, izan den Max, izan den Vincent eta Alicek ere, bon, bat etortzen naiz, eta Jean Danielek erranduenarekin eta konferentzia egilearekin ere, Berghoff erakundekoak, beraz ez ditut errepikatuko errandituztenak, stop and go, bizi dugun stop and go hori buruz, dira, beraz koreak galtzeko mementu batzuk, eta baita ere, borontate hori, aurrerapenak ikusteko borontate hori. Bakarrik sentimentu bat aipatu nahi nuke, dola zamaitegun Parisen nengoen, 16e chambre carretionnel hauzitegiaren aintzinean, eta hor lekuko gisa mintzatzen nintzen, Euskal Herriko bake prozesua zitzegin nuen, gure errikide baten sustengatzeko, zeina, leporatuak zaizkion ekintzen gatik, azkenan leporatzen zizkiotela bake prozesuan hartu izana, eta pentsatzen dut, iduritzen zen gehiago gaudela stopean go, baino, geldiunean. Panan gaude, matxuratuak, edo geldirik, zenta, mintzatzen zarelarikola hauzetik biaten aintzinean nibezala. Egin dudan bezala. Eta hor fiskaltza baten aintzinean, eta hor zaude gaiteko, bake prozesuaren bilakaera zein den azaltzeko, magistratuen argitzeko, eta gaiteko gauzak aldatu direla. Eta, azkenean, Frantziako sola hartan, edo Euskal Herri urrun hortan, eta beharko liratezke ekintzak ikusi gaur egun gertatzen denaren argitasunean, eta gaude alfabetu bera erabiltzen ote dugun. Galdezka gaude, elkar lertzen dugun, gauzak berdin lertzen ditugun, eta nire sentimendua da ezetz. Ikusirik ze galderak egin dizkidaten, eta hori ez da kritika bat, ez da agintaritza judizialaren kritika bat, baina jana dut mundu bat, bi mundu desberdinetan bizi garela, eta ez dakitela hemen ze gertatu den, behar luketelarik jakin, eta oso garrantzitsua da, zenta gaur konpondu behar ditugun gaietarik nagusi bat, presuena da, eta ezin badugu, eta ezin dugu gaur egun, ezin ditugu gauzak aldarazi, gaur aipatzen da Parke Nazional Antiterrorist hauzitegia, beti dei egiten baitu lehen instantzian hartuak diren erabakiei dei egiten baitie, lehen instantziak askatze kondizionala edo baldintzapeko askatasuna onartzen duelaik, pena ate, gaur egun, resistentzia edo blokatze gune bat da, justizia politikoaren bersortze bat da. Nik uste nuen, bosgarren errepublikan justizia politikoa desegertu zela. Pentsatzekoa zen. Uste genuen, Cour de Sûreté de l'État agertu zelarik, hor, Mitterrand lehendakarien lehen garaia, lehen ekintza izan zen, beraz Cour de Sûreté de l'État hori desegertzera, eta gaur egun oartzen girela, badela hor trataera politiko bat. Gai penitenziarioetan, kartzeletako gaietan ere, hori, saiatu naiz hori jaitera, hauzitegi hartan, naute ulartu, badugu arazo bat, zenta, gai horiek molde politikoan landuak direla. Naiz eta infrakzioak, delituak zuzenbide komunekoak baitira, eta helburu politikorik gabe eginak izan balira, pertsona horiek libre lirateke aspaldidanik helburu komunen badez. Ez da, krimen komunetan ez dago 32ko kartzelaldirik bakarrik euskal presoentzat soilik. Eta bada egiazko arazo bat, erraiteko, eta errandezekegu orain geldirik gaudela,
eta bakarrik pasarazi nahi genituzken mezuak, Parti Nazionala Antiterrorista hortara, horri, agintaritza judiziali egen nahi dizkiogun mezuak, mezu horiek ez dira pasatzen. Eta gobernuak, naizetan, eta egia da, batzuetan entzuten ditu gure eskaerak presoen errobiltzeko eta badu aspaldi ez dugula gehiago kainu positiborik ikusten. Beraz, hor hauteskunde presidentza lehendakaritzako hauteskundeak horbiltzen ari baitira, pentsatzen dut, garaia dela, gobernuak eman ditzan kainu posibilituak seinat le positiboak. Kasik bigarren zatira pasatuko gara. Baina lehenik, Jean-Jacques Lasser? Bai, bi parteak dira orain arte izan dena eta gerora nola ikusten dugun, hori da. Anaizek mehatxua initz egin dizkit, ona etortzeko, eta baina interesa handiarekin etorri naiz. Ez da xingar feriara joatea bezala. Hor, pentsatu behar dugu, aintzinetik, ze eganen dugun, eta gogo eta bakoitzak bakoitzak bere buruari buruz ere hausnartu behar du ona etorri aintzin. Eta ordan, ez da bai da, oso serioa eta sakona da, eta nire ikuspegia ekarriko dut, ona. Badakizue zein den nire ibilbidea, nire sinesmenak zein diren badakizue. Momentu handia bizi izan dugu haieten. Bizi publikoaren, bizi sozialaren momentu oso berezia. Eta momentu oso unkigarria izan zen. Aintzin ala ondotik oartuk, sentitzen genuen etak erabaki bat hartuko genuela, bojoka armatua ustearea, ziren informazio batzu, hola pasatzen zirenak, baina hori da, momentua etzen bateren neutroa. Eta orduan, momentu hori beharrezkoa zen eta ez dugu sekulan aski eskertuko, hortan parte hartu duten guziak, bai lekukotasunengatik, bai haieteko eztabaidan parte hartu duten adituak eta denak eskertzekoak dira, txalotzekoak. Baina alderdi politikoen gainetik, hala ere galdera bat funtsezkoa da, nola, zergatik, iritsi gara ona. Enaiz bakarra hori pentsatzen duena, nire ustez, gure biziak, gure ideiak, gure posturak, beti, jatorriarekin lotuak dira, ingurunearekin, bizi izan dugun hezkuntzarekin, eta gure bizipen ezberdinekin. Denek bizi izan ditugu harremanak, ausazkoak batzutan, eta topaketa horien arabera, hartzen gara, hola sortzen da gure iritzia, eta iritzi hori ez da sekulan beti erekoa. Baina, bakoitzaren engaiamenduen arabera ere, bakotsak izan behar du bere iritzia, kasik intimoa, naiz eta denena ez berdina izan. Horregatik, preso politikoei buruzko lana, nire ustez lan ona egina izan da orain arte, urrundu behar zen, behar zaurietatik, eztabaidetatik, naiz eta eztabaida horiek zilegiak izan. Hala ere, onartu behar izan da, baditugu elkartzeko puntuak. Elkartzen gaituzten alderdiak, eta orduan, hola aurrera segitzeak laguntzen gaitu. Orduan, ze irakaspen, gizarte zibilak bere ganatu duela. Benetan, garrantzitsua izan da hemen guk hautetxe gisa saiatzen gira jendeari gauzak barnera arazten, eta ez da beti egesa. Baina hemen uste dut estrategia ona izan dela, eta estrategia hori jendearen gogoarekin bat zetorrela. Beraz, proposatua izan den moldea, egokia zela, manifestazio publikoak izan direla, garrantzitsuak, eta uste dut ongi etorri direla, ze jendeak ere gogo hori zuen, eta bat egin dute bi borondate horiek.
uste dut gure erakundeek, Max Brizonek ejan duen bezala, eta gure demokraziak hori kontuan hartu dutela. Galdera hau bada oraindik. Behar zen, ala ez zen, nire ustez bai behar zen, baina behar jezkoa altzen, manifestazioa handi horiek egitea, gure sistema demokratikoak ohartzeko, bai duriz, bai. Eta horren ondorioz, nik erraten dudana da, naiz eta sensibilitatea behar ezberdina izan, nerea, sistema demografitekoak gurek behar ni parlamentari izan naiz eta asko agitu izan naiz, batzutan iritziak nahiko superficialak, nahiko azalekoak zirela, ez dakit zuk berdin bizi izan duzun auzitegietan eta, baina egia da, bai Euskal Herria ze ikusten dute, bai bizi ingurumen ona, xingar feria, Baionako festak eta hori, baina zaila da, beraz, Euskal Herriaren alderdi hori ikusaraztea, uste dut gure demokraziak mugitu behar direla, beste sentsibilitate batzuk behar direla, eta gaira itzultzeko, uste dut hemen izan diren planteamenduak oso onak izan direla. Eztabaidak beti dira baliagarriak, izan daitezke ikuspegi desberdinak, hagemanei kalterik egin gabe, eta elkarren errespetuari kalte egin gabe, hori frogatua izan da, eztabaida bada, guretz batzutan nahdagarria izan daiteke, gutako batzuentzat, baina hala ere, ongi, duintasun handiz segitu dute, 10 urtez, eta besteen hitzartzeak ikusi ditut, kultura, memoriaren kultura, segitu behar dugu hori aipatzen, ez dugu sekulan ahantziko. Barkamena behar bai izango da, baina elkar bizitzen alote gara zauri hoiekin. Zauri hoiek hor daude, baina uste dut usai hartu behar dugula bizitzeko memoria bizi horrekin eta elkarrekin bizitzeko gogo horrekin. Espero dut denborak lagunduko gaituela hortan. Horra nik gogoan atxikitzen dudana. Eta hori da nik dudan egungo impresioa. Baina, eztabaidaren bigarren atala izango da, baina nire ustez ala ere elkarrekin bizitzeko baldintza, ze hori da bakea. Uste dut baldintza horiek ikusiz, gai batzuk konpondu direla, ez osoki, baina ala ere ongi, nik uste dut baldintza horiek hobetu direla, 10 urtez gauza asko gertatu dira, gizartearen iritzia ezberdina da, eta hori kolektiboki segitu behar dugu aintzinatzen. Nik espero dut begiak zabal-zabala txiki behar ditugula, errealitatea beri so egin behar zaiola, eta elkarrekin bizitzen ikasi behar dugula, baldintzak sortu behar ditugu horretarako, eta haren episodioa izan da, eta aipatu ditugun gai horiekin, gaur kontratuan bada gai hori, eta da, horiek gizartean sartu behar ditugu, sagarazi behar ditugu, ezin dugu beti dena guk egin, baina hala ere borondatea bada, nahikeria bada, eta so egin behar zaie beldurrik gabe. Alain Riart, zure iritzia. Egunon deneri. Beste nire lankide hauen hitzartzeak entzun ondotik. Lehen zati horrekin bukatzeko, aieteko adierazpenan ere ustez izan da norabide bat. Norabide bat markatu da, bortizkeria aldi mingarri eta luze bat eteteko. Aieteko adierazpena. Ça a été rappelé à plusieurs reprises. Les observateurs et les acteurs internationaux, dont certains sont ici, ont dit plusieurs choses importantes que je me permets de rappeler. D'abord, ont émis des préconisations pour aller vers une paix durable. Certaines de ces préconisations ont été entendues, pas toutes. Ensuite, ils ont demandé à ETA de mettre fin à la lutte armée. Chose qui a été faite.
ils ont demandé au gouvernement français et espagnol de créer des espaces de dialogue. Une partie de ces espaces a été créée, mais pas de façon complète. Mais ce sera peut-être la deuxième partie du propos. Donc pour moi, Aiete, c'est un moment extrêmement... Niretzat Aiete oso momentu positiboa da. Positiboa zergatik? Ba, perspektiba berri bat marraztu duelako. Euskal gizartearentzat. Eskuzabalagoa eta konfiantza handiagokoa. Hori behin eta berriz egana izan da. Eta aukera hori hartu behar zegoen. Oroitarazi dute eragile guztiek hemen gaur. Gizarte zibilak du lehenik bere egin, eta hautetsiek ere parte hartu dute, edozein izanik ere haien sensibilitatea. Sartu dira engaiamendu kolektibo hortan. Eta beraz gogoan atxiki behar da alde baiko hori. Gero kezkak noski badira, eta hainitz. Elkarrizketa eremuak, planteatu ziren horiek, baziren parte diskretu batzuk eta besteak publikoak, honik ez dakit gaur hemen dauden. Batzuek ejan duzue, kezkatuak zaudetela, banik ere hola ikusten dut. Iruditzen zait, zerbait gelditu dela, engaiamendu hortan, bidea gelditu dela. Behin betiko gelditu alda ez dakit, espero dut, noski ezetz. Baina kezka hor da. Eta erantzunik ez dut sentitzen, Frantziako gobernuak eta Espainiakoak ez dute erantzuten eskatzen zaienaren neujira eta jendearen engaiamendu kolektiboaren neujira. Gurea eta zuena, noski gizarte zibilak ongi parte hartu du, hainitz parte hartu du, bake bidea aipatu dugu, bake artisauak, lokarri, horiek guztiek gu eraman gaituzte, ere hautetsiak eraman gaituzte haien gogoetara. Ez gaituzte behartu, baina hala ere akuilatu gaituzte, elkarrekin lan egin dezagun, eta Aiete hori da ere. Bakoitzak bere sentsibilitatearekin, elkarrekin so egin dezagun, gerora, denona izango den gero batera, naiz eta gure sensibilitateak ezberdinak izan. Aiete niretzat beste zerbait ere bada. Eta da, gatazka ahmatua eragin duten arrazoi politiko, sozial eta kulturalak oiek ere, arrazoi oiek ere, aipatu behar dira, hor ez da zuzenbide ajunteko kontua, hor jendek bazuten proiektu bat, egia da bide bortitzak erabili dituztela, nahiko indar handiarekin egin dela, gogorki egin dela, modu mingarrian egin dela, etarekin hegoaldean, iparraldean ere gertatu da, naiz eta laburragoa izan eta ipar eta jakekin, baina motivazioak berberak ziren. Hasteko nik hola dut sentitzen, eta horregatik sartu naiz ni mugimendu baikor hortan. Beste hainbat eta hainbatekin batera. Motivazioak zein dira. Lehenik eta behin, egiek beren patuaz erabakitzeko duten eskubidea. Nortasunaren eta euskal nortasunaren eta hizkuntzaren eskubideak. Ez besteen kontra, noski, baina besteen ondoan. Bakoitza bere lekuan, bakoitza bestearen esperientziaz elikatuz. Oiek, noski, oiek ziren xede politikoak. Eta gatazkari ezin zaioa amaierarik eman, xede sakon oiek ez badira kontuan hartzen. Orduan, lehenik txalotu nahi nuke hemen, ze lekua hartu duten eragile guztiek, haien sensibilitatea edozein izanik ere, bai Euskal Herrian eta bai nazioartean. Nazioartekoek lagundu bai gaituzte, beste gatazka batzuen esperientzia zutelako. Eta horrek aukera bat ematen du, horrekin bukatu nahi nuke, horrek egiazko aukera ematen dio bake prozesu honi. Zuk lehen aipatu duzu, Veronik Dudue anderea, zure hitzak aipatuko ditut berriz, izan da barneratzailea, alderdia anitzetakoa eta parte hartzailea. Mil esker.
Mil esker zueri hitza hartzeagatik. Nik lau puntu atxiki nahi nituzke gogoan, lehen puntu hau aipatu ondoren, labur biltzeko. Lehenik, noski, azken 10 urteetan, eta 2011an ere jadanik, ia partaide guztiak hor ziren, jadanik, eta hor daude gaur ere, oraindik, aktibo izateko prozesu hortan, gehitu genezake baita ere noski indar ekonomikoak, indar kulturalak, sindikalak eta abar. Bigarren puntua, arazo bat badela mai gainean, eta arazoa hor dago oraindik, eta da presoena. Bai iparraldean, bai hegoaldean. Hirugarren puntua, da biktimena, biktima guztiena. Eta bukatzeko laugarren alderdia, besteak beste, gaurko gaia, eta 10 urtez landu dugun gai hori, eta da euskal gizartea, Euskal Herria eta bere geroa. Nere hitz bat ere gehitu nahiko nuke? Koko hori kontatzen diguzunean, zu lagun? Zertaz ari zara? Bukatu da? Beraz, nik, kazetari gisa, nire lankidei hori esaten diedanean, nire Parisko lankidei, errateko gauza batzuk gertatzen ari dira, oraindik, gaia ez dago itxita, oraindik gauza gertatzen ari dira. Badira mugimendu tektonikoak, benetan. Eta horiek aipatu behar dira. Bai testu inguru politikoa, bai aipatu ditudan arazo horiek, bai etxe bizitzaren kontua. Bai, beste arazo batzuk badira Europan, beste toki batzuetan, berdintsuak. Baina nire lankide hainitzentzat, Pariseko lankide hainitzentzat, bai idatzizkoan, bai ikusentzunezkoetan, Euskal Herriko gaia bukatu da. Ze ari zara oraindik gai horrekin, bukatu da. Eta ordan distantzia hori, hor dago. Eta 800 kilometro horiek baino handiagoak dira. Baiona eta Parisen arteko 800 kilometro horiek baino aixe handiagoak. Eta hori uste dut dela arazoetako bat, gaur aintzinean dugun arazoetako bat, gerora segitu alizateko. Orain, Jean-René Etxegarrairen gana mintzatuko naiz, zuk geroari buruz hitz egiten hasi baitzira jadanik, zer diozu? Bai, distantzia hori aipatu dugu egia da. Ohartzen gara, ez gaituzte gehiago entzuten. Euskal Herria ez alda gehiago Frantzian? Galdera hori erantzun behar zaio. Frantzia ez alda lujaldeen Frantzia? Ez dakit, nik Macron lehendakariari egiten diot galdera. Ez dago gehiago Frantziarik, orduan. Eta ez bada gehiago Frantziarik, abisatu? Ni benetan kezkatuta nago. Ikusten dugunean zenbat zailtasun dugun hizkuntzaren gaiarekin aintzina egiteko, egia da. Aintzina egin dugula, ez dut gezurrik errango. Baina, hala ere, pena da, Frantziako presidenteak, egin ditu adierazpenak, gezazpi bitartean aipatu digu hizkuntza hori, Frantziako ondarearen barne zela, gure hizkuntza, hala ere, Frantzian zailtasun handia dugu aintzinean, hala ere. Konstituzioaren 2. artikulua, Frantziako hizkuntza Frantzia dela, hori lehen artikuluaren ondotik dago, Oinagiaren ondotik, Errepublika, zati ezina, bere izezina, eta horren ondotik agertzen da segidan. Orduan, gaurko egoera zein da, lujaldeen berezitasuna aintzat hartuko den, ala ez, Frantzian. Euskal Herriak, egia da, ikuspegi berezi bat eskatzen duela. Euskal hirigunea sortu dugu zergatik, uste dugulako gai garela gure geroa
gure esku hartzeko, ongi egiten aldugu ala ez, ez dakit, baina egiten dugu bintzat, eta hori da eskatzen duguna. Besterik ez, eta erraten dugunean, ez dugula euskal presoak ez direla behar bezala tratatzen, baina funtsezko eskubidei begira ere, 32 urte preso pasatu ondean, 70-71 urte ditugunean, eri gaudenean, gaixorik, bi preso hoietatik, hoietan badira eritasun lagiak, eta hor, gure eskakizuna da, eskubide ajunteko jendeak bezala tratatzeko, besteak bezala tratatuak izateko eskatzen dugu. Abokatuak hori dute eskatzen. Epaietan, zer handigu Frantziako Ministerio Publiko Antiterroristak, estatua jasoien gatik, behar Ministerio Publiko Antiterroristak errandu ez guk elegitea ezartzen dugu. Zergatik, ez da posible. Badira sofrimendu handiegiak, ez direna kontuak hartuak. Nola ez dugu hartzen? Aiete hasi denetik, beti erran izan dugu, memoria lan hori egin behar zela. Adituak mintzatuko dira, gero beste maien guruetan. Lan hori, gu irekiak gara, guk etengabe baiezkoa eman diet biktimen elkarteen galdeei egoaldean. Eta parte hartu dut. Plazer handirekin errateko, benetan, konpasioa handia sentitzen genuela, empatia baginuela. Ze biktimak denetan daude, bi aldeetan daude. Edo zein alderditakoak izan, gu prest izan gara beti memorialan hori egiteko, kontatzeko behar hori aintzat hartu dugu, trantsizio justizian parte hartzeko. Bukatzeko egan nahiko nuke ala ere stopengo hortan, lehen aipatu du Max Brisonek stopengo hori, izan dira momentu oso baiko jak hori egan behar dago. Lehen ministro bat ezagutu genuen, Jean Cazenave, bera pauera etorri zen, eta egan zigun, Jean Cazenavek posible egin zuen eta desarmatzea. Berak ahal egin du hori. Berak erabaki du ekintza politiko azkar baten bidez gauzak posible zirela. Jean Cazenave zen. Hori zen Hollanden agintaldi bukaeran. Nik nahiko nuke Macronen agintaldi bukaeran, ere, edo lehen agintaldi horren bukaeran, bigarren balitz, hori ez dakit, baina agintaldi honen bukaeran nahiko nuke ekintza indartsu bat izatea, baina ez da etortzen. Mil esker. Vincent Bru, beraz Parisen. Erri horrek zure demoraren parte handia hartzen baitu nola senditzen dira eta zein dira dituzun ahemanak, zein dira zure solaskideen mintzoak. Ez ditugu hemen aipatuko dauzkagun kontaktu guziak, zenta molde kolektiboak egiten baititugu eta ez individualean, nahiz eta ez dutan ahazten izan daitezkela iniziatiba pertsonalak eta askilaster bat hartzeko gogoa dut. Baina lan kolektiboa da gehen bat eta baditugu solaskide oso irekiak dola gutxi zera gardo de sodo Justizia Ministeriaren aidezkaria erekin bildu gira, Nicole Beluberekin bildu ondotik, oartzen gira ministeritzako maila ez dela nahiko eta seguraski Martin honen lehen ministroaren mailan eta are gehiago lehendakariaren mailan gauzak aldatzen aldirela. Izanen dira, hartuko ditugu iniziatibak, iniziatiba berriak, baina oso zintzoki janen dut, gehiengoaren kide gisa, decepzionatuak gira, badugu ez bukatuaren sentimendu bat, gustatuko zitzaigun, solas batzuk, entzun dutugun solas batzuk, lehendakariak erantzizkigun hitz batzuk gezazpiaren prestakentza demoran, hitzoiek oiarzun gehiago ukan zezaten gero, saiatuko gira, heldu diren astetan, berantoria rapatzera.
nik gogoan txikitzen dut, behar dela oso adiegon, adibidez beste gai oso garantzitsu, oso desberdin baten inguruan, Euskararen inguruan, oartzen gira, izan daitezkela, gibelapenak eta historian, seguraski, gauza batzuk hainditzen dira, eta gero gibelera datoz eta beraz adiegon behar da benetan. Gero, behar da, erresistentzia erakutsi. Badugu administrazio frantses oro indarrez betetakoa, ministroak baino indartsuagoak dena, erresistentziarako gaitasun ikaragarria duena, eta pentsatzen duena dena konpondua dela, eta aspertzen ditugula gaur egun ez dagoen realitate batekin. Eta beraz, benetan erresistentzia erakutsi behar dugu horren inguruan, guk ere. Eta gero pentsatzen du denen mobilizazioa, biztan dena hautetsiena, baina gizarte zibilarena ere bai, garrantzitsua dela. Pentsatzen dut hori zindaitekela mai gainean ezagri, baldintzak ezagri gabe. Botere publikoek gogoeta dezaten eta esperantza dut erabaki onak arditzaten. Beraz, pentsatzen dut segitu behar dela presio ematen. Azkenean, 10 urte berantago, aieteren aizeak behar gaitu inspiratu, aieteko ispiritua oraindik aktualitatezkoa da, eta behartzen gaitu ekitera Euskal Herriko bakea osoa izan dadin, eta pasa gaitezen presuen egoeratik biktimen egoerara, eta denek molde objektiboan bila ditzagun gatazka horren arrazoiak behin betiko bakea eraikitzeko, bakerako baldintza horiek, justizia transizional hori, uste dut gai importanteak direla, behar dugu helburu hori gogoan txiki gerorako, eta pentsatzen dut hori dela segitu behar den bidea, baina ez dut eskutatuko bide hori zaila dela, eta oztopoz beteta dagoela. Mil esker, Max Brisson ni mintzatuko natzaio, gero emanen dizut mikroa. Eta beraz, zure esperientziaz gain, hautetxi esperientziaz gain, pentsatzen dut baduzula berez historia egile baten begira da, Euskal Herriari buruz eta gaineatekoari buruz, nola ikusten dituzu datozen urteak historiale gisa, historialari gisa. Historialari. Beraz, bai, zera lehendakariaren sustenguek kritikaren dekoratua planteatu dutenez, ni askatzen alnaiz eta egiten zaidan galderari erantzunen diot. Pentsatzen dut helburu bikoitza ukan dezakegula. Bat, adiskidetzea, bi, elkarrekin bizitzea lurralde, Euskal Herriko lurralde, aintzindari, demokrazia lasaitu baten aintzindari litzateken lurralde batean. Hori gure helburua izan daiteke zen, eta historia aipatuzu, hori gure erroei erantzuten baitie, gure genei erantzuten baitie. Bortizkeria zitzegin dugu, baina gu gira seguraski lasaitasun edo lurralde bat. Eta historia hori esker ditugu helburuiek finkatzen al. Bistan dena, ez ditut behizapetuko dena erjani baitu zue lehenago, konpondu behar da presuen gaia. Hori zapatan dugun argia da. Eta soporta ez zinala, jasan ez zinala, nahiz eta intzinamenduak izan diren, zonbat denbora behar den hortan iragan, nahiz funuzuaz, alako energia, alako giza arazoen konpontzeko. Eta gero bada adiskidetzearen gaia. Eta beraz, gertatu denari buruzko begirade partekatuarena. Esperantza ukaiten lan dut justizia transizionala izanen dela, Pierre Macias hemen lekuko dut, baina hortik urrun gira. Eta beraz, daukaguna, gurea dena, da, gai girela eraikitzeko, begirada objektibo baten eraikitzeko, eta sofrimendu guziak aipatuko dituena zatik, eta guziak eta adizketzeko gai gogo guziak hartuko dituena. Eta begirada partekotu hori guri dagokigu eraikitzea. Ez beste inori. Agian
egun batez justiziako plataforma bat izanen da, justizia transizionalistako plataforma bat. Alde nago, baina ikusten ditut, oztopoak ikusten ditut. Aldiz, pentsatzen dut, historia liburua idaztea, historia hori komuna eta partekatua izan dadin, hori ekarpen handia litzatekela. Eta adiskidetze hori, biztan dena, sofrimenduen onarpenetik pasatzen da, denen pertsona guzien sofrimenak onartzetik. Eta, biztan dena, molde prosaikoagoan, eta hor gure autetxien ardura da, Jean-Jacques Lazarek errandu, Jean-René Etxigarrek errandu, erantzun politikoak ekartzea, tentsio gaiei, eta beti hor dauden, eta hola da bizia, beti berritzen segitzen duten tentsio gai horien inguruan. Biztan dena, irabaziak kontatzen alditugu, zenbatzen alditugu, baina gauza hainitz geditzen egiteko, baina ez gira dola goi urteetako egoeran, eta nahiz eta kontseilu konstituzionalak zentsuratu, alare atera bideak aurkitzen ditugu, eta hori ezin gozen pentsatu dola goi urte eta, ala izanik ere, hor eskola sartze honetan, dira, zera murgiltze sistema erabiltzen duten bi gela ideki dira, publikoan, eta gero ikastola bat, eta murgiltze gela bat, irakaskuntza katolikoan beraz, horrek erakusten du, gai girela, eta beraz, holako erantzunak ekarri behar ditugu, beste gaietan ere bai. Horren parean badira bi oztopo gainditzekoak. Eta horrekin bukatuko dut. Lehenik, gure gatazkan aritzeko gaitasuna, daukagun gatasugun hori. Kontsentsua lantzen da. Bigarrena beti atxiki behar da buruan, eta tentsio gaiak, zatiketa gaiak beti hor daude. Gure gogoak, hor daude gure baitan, eta momentu indartsuetan gainditzen alditugu, gai izan behar dugu, gasolina botatzeko edo ikatza botatzeko hor motorean, kontsentsuaren motorean. Eta biztan dena, ere bada Pariseko desberdintasuna. Egan nahi baitu, eraiki, erri honetako eliten eraikuntza intelektuala. Eta ez bakarrik politikoa, Jaren duke, behar politikoen artean dela idekidura gehien ikusten. Nik amesten dut hemengo guziek bezala, errepublika bat bideak desberdintasunaren bideak irekitzen dituen errepublika batekin. Gai desberdinak desberdinei erantzuteko, arazo desberdinei erantzuteko. Erran behar da diskurtso hori ezin dutela gogoetatu, ezin dutela gogoan txartu. Robespierre eta Bonaparte hor daude oraindik eta ezin dute gogoan txartu ere. Hemengo eliteek. Eta beraz guri dagokigu Robespierren eta Bonaparte hori aldea itzultzea. Gainera denek guk biek dugu bukatuko. Nik janai duzken hitz laburrak. Skula bat bigarren partera pasatu gira ia. Zitugu zukentzen. Dauzkagun alabake bidearen originaltasuna, presoen gaia ez da bukatua, hobekuntzak izan dira, orain beste partera pasatzen gira, nola eraiki, bakia nola eraiki, elkarbizitza nola eraiki, hortan gaude. Beraz, pentsatzen dut Euskal Herrian lehen gaia aipatu eta hori izan baita ikusten zen proiektua, oso federatzaile izan zen gaia, nire sentimendua da, orain baditugula hainbat zatiketa gai, kalte egin dena liguketen gaiak. Horietarik batzuk, partekatuak dira Frantziako lurralde guzietan, eta beste batzu Euskal Herrikoak berezkoak dira. Eta pentsatzen dut elkarbizitzearen eraikitzeak mereziko lukela horiek ere aipatzea. Pentsatzen dut egin behar ezten petioa da, zera adostasun puntu txikiena hartuz, gobernua akusatuz, biztan dena
debate batetik ateratzen ari girela beti hori egana, ze gobernuaren falta dela nolabait, nik daukadan ideia da, nik pertsonalki nire plazer handienak, nire bizian, izan da, zuzentzen edo gidatzen gaituztenei aterabideak ekartzea. Pentsatu ez zituzten aterabideak ekartzea. Beraz, pentsatzen dut, badugula gaitasun hori, behar hori, berritzeko, aterabideak asmatzeko, horiek asmatu ez dituzten aterabideak atximaiteko, zenta guk gure eraikin zuen intelektualak horren ahala ekartzen baitiku. Hori egan nahi nuen, zenta pentsatzen baitut Euskal Herriaren alde gauza batzuk egin daitezkela, zatik eta gaiak denek ezagutzen dituzue, orain departamentu kontseilari batzuk ezagutzen ikusten ditut, elkarkenari gira zatik eta gaien inguruan, pobretasuna, ez da bakarrik Euskal Herrian, hori ezin izanen da ikusi gabe egon, bakartasuna, gerotak gehiago ohartzen gira bai hirian eta bai kampainan edo baserri aldean zatik eta gaiak direla. Imigrazioa ze nahi duzue denak ahituak gara, eztabaidek ze bide hartzen duten horren inguruan. Humanismo minimoa denek behar genuke geneetan eta beruminen ukan, eta hori gai larria da, eta beharrik Euskal Herrian hemen pasabideak garenez, eta badugu gure gizartean hor zatik eta gai ikaragarria. Perspektiba eza, hori terriblea da, ikaragarria da, eta gure gazten artean ikusten dugu. Gazteak malerusa da, zori gaiztokoa, perspektibarik ez baitu, ambizio edo ideal falta baitu bere bizitzan, eta horren parean, horren auskortasuna, gazteariaren auskortasuna, eta manipulazioetara erortzen aldirelako arriskua. Hora sentitzen dut nik, hori erraiten dut, zenta kontsideratzen baitut, hori buruzko gogoetatu behar dugula kolektiboki, beharrezkoa dela. Euskal Herriera itzuliko naiz, zatik eta gai, hemen dugun debate handia, gure lurra desiragarria da, populazioa anitzek lain lukete honetara etorri, ongi bizi baigira hemen, badira alderdi kulturalak, badugu giro, segurtasun giroa hemen beste batzuetan ez daudena, erretretadunek jubilatuak onera etortzen dira, zenta hemen topatzen baitira beste lekuetan desegertu diren gauza batzu, beraz oso erakargarria da Euskal Herria, beraz pentsatu behar dugun, gai horiek nola tratatuko ditugun, pentsatzen dute ezin dela itxi egia da turismoaren zat, pentsatzen dut ez dela erri bat irekitzen alban, izten alban, ez dela nola naizka idekit behar ere, ara. Hor, zatik eta gai ikaragarria ukan dezakegu hori ere landu behar da. Ez dut aipatuko lanaren inguruko politikak eta insertzioaren ingurukoak horiek ere landu ditugu, behar Euskal Herriko proiektu ekonomikoaren definizio hobea, zer egin nahi dugu gure laborantzaz, bada hor debate bat, eztabaida bat, industria eta beste inguruko eskualdetakiko behar dituguna ahemanak, eta hor baditugu gaiak elkarrekin bizitzea unkitzen dutenak. Hainbat elementu elkarrekin begiratu behar ditugunak, ikusteko nola ze molde originaletan eta produktiboa, ez eta emaitzak ere behar baitira. Ez dut aipatuko etxe bizitzen gaia, hain da mai gainean kezkagarria, pentsatzen dut, jarrera kolektiboa, ongi pentsaturik, zera fruituak ekar ditzakeela, horrek nahi du ere gure espirituetan, behar dugu iraultza kultural bat eraman, zenta gu aurre gure desoreken eragile baigira Euskal Herrian. Ara, uste dut, aipatzen dut uraik lujen eta etxibizitzen ingurua, ara, bada hor, hainbat gai, ene ustez, gaiak metatzen direla, eta hor, aipatzen genuen gaia hain da evidentea, hain da erraldoia, hori konpondu behar zen, baina orain, iduitzen zei, badela gehiago, kezka mosaiko bat, eta behar ditugula horiek begiratu, begiak idekirik, eta elkarrekin lan egitera saiatzeko, zer egin nahi dugun gure lujaldeaz, zer ahera egiteko ze gaitasunaz, zer, ikusi dutelaik, COVID
COVID pandemiaren kontua, paristarrak maleruski beren apartamentu txiki-txikietan hiru aurrekin begiratzen genituela eta onera etortzen zirenean kritikatzen zirela, malerusa zen ni, ara badira interpelazio zuzenak eta biztanena hor aipatzen baitugu zertan hariko garen heldu diren urteetan, pentsatzen dut gogoeta horiek ere eman behar direla. Pentsatzen dut aliz baduzula zuk ere zure begirada geroari buruz, bai. Pentsatzen dut bake prozesu horretan segitzeko behar dela presoen hostelpoa gainditu edo hor dagoen zerrapoa ireki. Hori, uste dut urratxo hori ezinbestekoa dela. Horren, testu inguru zailean gara terrorismoaren aurkako borrokaren gatik, oraindik gaurkotasunean baita, aktualitatean baita, Frantzian, baina justiziak behar du absolutiku egokitu, behar zaio egokitu Euskal Herriko testu inguru berriari. Eta biztana entzuten du nik justiziaren independentzia biztan dena, independente gelditu behar dela bainan, pentsatzen ere dut mezu argi bat entzun behar dutela, gobernuak egorri behar dela mezu argi bat, testu inguru berri hori buruz, eta aipaturik ez dagoela gehiago Euskal Herrian arriskurik, eta beraz pertsona horiek auzipetu behar direla, zuzen bede arjuntaren arabera, eta beren kondena bete duten pertsonak atxulituki atera behar direla. Gero, ejan nahi nuena ere, zen hor segituko dugula lan egiten gai hortan, gu izan gaitezen autetxi edo alderdietako ordezkari, segituko dugu elkarren errespetuan lan egiten, nahiz eta baditugun batzuetan gure arteko gatazkak, Jean-Bressonak erraiten zuen bezala, baina beti aterabideak atximaiten ditugu ala ere, baina ez gira ezer gizartea gabe. Deus. Onartu behar da, ala ere, bake prozesuaren aintzinemandu nagusiak egin direla, gizarte zibilaren ekintza batzuen ondotik eta bereziki luso, aipatuko nuke lusokoa, hori armagabetza eragin baitzuen horrek, eta beraz gizarte zibilaren beharra daukagu segitu ahal izateko bake prozesu horretan. Bi beste puntu indartsu sendo bat, segidari buruz, iragana ez ahaztearena. Edo zain izanik ere gure eginkizunen arduradun gara eta egia erran behar da, bai ekintza horien inguruan, eta baita ere ekintza horiek eragin dituzen arrazoinen inguruan, eta nola gertatu den, eta zergatik gertatu den, ez da ilun gunerik gelditu behar. Eta pentsatzen dut horren ondotik baizik ez dela posible izanen adiskidetzea eta elkarbizitzea aipatzea. Beraz, geroko perspektibak zein dira, banik bi motatakoak ikusten ditut. Baina hitz baten inguruan irekidura. Noski, ez dugu falta izan dugu irekidura handia, baina segitu behar dugu hortan segitzen. Irekidura, lehenik, jokabide eremuarena edo elkarrizketa eremu hoiena sortuak izan dira gauzak aintzina arazteko, diskretuki eta sekretuki, eta hoiei esker aintzina egin dugu. Bai, presoak urbildu dira, Espainian eta Frantzian. Hala ere, paradoxa bat bada, norbaitek errandu ere, gehiago Espainian gertatu dela Frantzian baino. Eta oroitzen naiz, Michel Berroko irrigoen ez da gehiago hori aipatzeko, baina horretaraztea gustatzen zitzaion. Emmanuel Macronek adierazpen bat egin zuen biarritzen, erran zuen, behedurarik etzela izan behar historian. Hala ere, maingu segitzen du behedura horrekin. Eta besteek ere badute ardura, guk ere badugu, baina haiek ere. Orduan uste dut segitu behar dugula irekitzen,
jendea gure ganatzeko, publikoki errateko ere erran behar diren gauza batzuk, eta aliz, ongi erran duzun bezala, bultzatzeko gure proiektuaren muinean dagoen zerbait eta da trantsizio justizia. Hori gure eztabaiden muinean ezagri behar da, bai pribatuan eta bai publikoki, gauzak aintzina arazteko. Eta blokeo hori gainditzeko justizia eta egia alderdi guzia iragokie, noski. Alderdi guziei. Eta bere alako neurria izan behar da, lehenik, eta Eliz ongi erran duzu, preso dauden aspaldiko preso horiek askatzea. Hori da, lortu behar dugun lehen puntua. Eta epe laburera, eta hori haietek prozesu bat abiarazi zuen, eta trantsizio justizia ere desmartxa bat da, planteamendu bat da, denborarekin sortzen da, ez da erabakitzen kolpez batzuentzat luzea da, beste batzuentzat laburragoa da. Gu eragileak gara, orduan egia da presa dugula nahiko genukeela gauzak fiteagoa aintzinatzea. Orduan hori da, biktimentako erreparazioa morala eta diruzkoa, baina besteentzat, eta besteentzat ere erbestean diren jendeak behiz ekartzea. Horiek aipatu behar ditugu elkarrizketa eremuetan. Eta irekitzea da ere elkarrizketa eremua gehiago irekitzea. Da, adibidez, erakundeen bilakaerari buruz zein leku du Euskal Herriak, Frantzian, Espainian, Europan? Euskal gizartea non kokatzen da? Hori elkarrekin eraiki beharko da, gure sensibilitate guziekin. Haietek egin duen bezala, hau da, aintzina begiratuz eta hain segur, elkarren kontra eginez, talka batzuek izanez. Baina elkarrizketa batzuk behar dira ere, naiz eta egia da aintzinatu direla gauzak euskarari eta euskal kulturari buruz. Baina orain kuadro juridikoa behar dugu. Berme batzuk izateko, hizkuntzak eta kulturak toki bermatu haukan dezaten. Hezkuntzan ere, irakaskuntzan, euskara frantsesaren ondoan izan dadin, baldintza beretan, lorpen baldintza beretan, eta hori kuadro juridikoak baizik ezin du ekarri. Elkarrizketa horiek izan behar ditugu, euskal gizarteak, hautetsiek. Hasteko nik irekidura hori hola dut ikusten, eta nik uste dut gakoetako bat dela, funtsezkoa dela, prozesu honekin aintzina segitzeko. Mil esker. Ona iritsi bai gara, batzuek joan behar dute, orduan mil esker parte hartzeagatik. Max Brissonek Robespierre eta Napoleon aipatu ditu. Nik uste dut Jules Ferry eta Luis Amalaugarrena ere deitzen alditugulako ona, edo aipatzen alditugulako estatuaren ikuspuntuagatik. Atzoa jatxean gertatu zitzaidan zerbait aipatu nahiko nuke. Goizean aipatuko dituzue presoak eta behitzeko behar hori eta konfiantza aukaiteko behar hori aipatuko duzue, horien behar ezkoa da, bai hizkuntzarentzat, bai alderdi ekonomikoarentzat, eta abar. Hemendik hurbil, mugan, Euskal Herriko mugan, esperientzia bat egiten ari dira, aski gutxi ezagutzen da, Tarnozen gertatzen ari da, eta han, Emauseko jendeek zigor bukaeran dauden preso emakumeak hartzen dituzte. Kanpoan ajera egiten diete, kanpoko eremu batean, itxigabe. Eta zubi ona izan daiteke, gizarte bizi normala, bizi zibil normala atxemateko, berreskuratzeko eta era duinean bukatzeko haien zigorra eta haien egoera era duinean bizitzeko. Hemen uste dut orain denek zuen ikuspuntua eman duzuela, orduan mil esker denei, bai hautetsiei, bai hautetsi hoiei parte hartzeagatik.